Galtzagorri elkartean, 3 urte daramagu irakasleak irakurketara motibatzen irakasleentzako irakurzaletasuna sustatzeko lantegien bitartez. 221 eskolatara iritsi gara, 242 lantegi eskaini diegu, 4.845 irakaslei. Horretarako, liburu zoragarriak erakutsi eta hauekin ikasleak irakurzaletzeko irakasleek landu ditzaketen estrategiak azaltzea izan da gure helburua. Galtzagorri elkarteko profesionalek lagundurik, irakasle asko irakurketaren bitartekari aditu ere bihurtzen ari da, eta bide beretik jarraitu nahi genuke. Horregatik, 2021an ere, irakasleentzako irakurzaletasuna sustatzeko lantegiak egingo ditugu. Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzaren babesarekin, gehienez ere 2 ordu luzatuko den saio bana eskainiko dugu EAEko 72 ikastetxetan. Saio erdiak HH eta LH-ko irakasleentzat izango dira, beste erdia DBH-ko irakasleentzat. Lantegi hauek 2. edo 3. aldiz egiten dituzten irakasleei gainera, eduki bereziek eskainiko dizkiegu aurten. Parte hartu nahi duzu? Zabalik dago 2021ko lantegietan izena emateko epea. Otsailaren 1-tik 19 bitartean, 3vbikoitza.galtzagorri.eusen eman behar da izena. Parte hartzea izen emate ordenaren araberakoa izango da. Animatu eta parte hartu!